Gabon deizuela Larraintzarko ikastetxeko ikasle agurgarri horiek. Ikusten ari naiz, arazoak izaten ari direla Komunidad Umbrian zuen pertsonaietako fitxak betetzerako momentuan. Lasai, orain egingo dizuet bideo tutorial txiki bat, non eta ikusi ahal izango duzuen zeinen erraza den norberak bere fitxa txertatzea. Ongi honezkero badakizue zer den rola, ezta? Bai, rola imaginatu dela pelikula bat edo bideo-joko bat, baina erabateko askatasuna ematen dizun bideo-joko bat. Bideo-jokoetan baduzu mandoa eta sakatzen dituzu botoiak, ez? Zure ezpatak leporen bat moztu behar duenean. Baina imaginatu, eta hori da ozia, hori da kontua, imaginatu irudimenaren antzertia da, imaginatu dragoi bat etortzen zaizula eta sudur zuloetatik suzko ufadak botatzen dituela. Guk pentsatu beharko dugu nola aurrekin eta zortea lagun lortuko dugu. Sartu behar duzu zuen partidan. Eman dezagun dela magisakoa, bigarren bekoen jokoa. Ongi, zuek hause egin behar duzue. Joan behar duzue lehendabizi jokalarien estekara edo, bale? Eta hor ikusi bakoitzari nor edo zer jokalari egokitu zaion. Badibidez, Rodolfari 4 pertsonaia tokatu zaio, ez? Joango gara 4 pertsonaiaren bila. Pertsonaiak hemen daude, personajes. Eta 4. bilatuko dugu. Jak? Hemen, editatu, jakina. Irekiko dugu lehioa eta hutsik dago. Hemen gure fitxak joan beharko du. Xehetasunekin, datuekin eta gure fitxa teknikoa azken batean. Eta hemen, erantzi ahal izango diogu, pertsonaia baten irudia. Ongi egokitzen zaiona, ez? Ongi, has gaitezen. Deituko dugu, izena bera erabiliko du, Rodolfa. Eta izango da, Rodolfa Anderea. Eta izango da arraza elfoa. Eta iztaria. Edo basozaina. Oso ongi. Bale, izena jarri diogu. Bilatu beharko genuke irudi bat. Baina hori oso erraza da. Hemen sartu beharko duguna da zuei arazo gehien sortatzen ari zaizuela. Ongi, joango gara beste leiho batera eta bikoiztuko dugu. Bale? Bikoiztuta ditugu, 1 eta 2. Bale. Irekiko dugu pertsonaiak egiteko txantilloia jartzen duen eszena edo... Bale? Eta hemen txezaude jokalari guztiak. Prestatuko dugu aldez aurretik gure fitxa eta horrela egingo dugu. Seinalatu, saguaren ezkerreko botoia salgatuta eta askatu gabe, leiho guztiak hartuta ditugunean, orduan, aska dezakegu, eta errestan eramango dugu, gure fitxa irekita duen ondoko estekara. Ongi? Gainera eraman, askatu, jak, eta hor aurkituko dugu. Gero nahi aldin baditugu taularen ertzak edo marrak zehaztu pixka gehiago, propietateak, hemen bat jarriko diogu, eta listo. Eta zuen kuadernoetan aldez aurretik prestatu zenituzten datuak hemen txertatuko dituzue. Gorputzekoan 2 dado badituzu, orduan 2 jarriko dugu hor. Bale? Arma naturaletan baldin baituzu, eta ginek, hausik egitea edo atzaparrak, hemen jarriko duzu, eta hemen mina jarriko duzu, bale? Eta horrela, guztietan, izena eta nahi duzun bakoitzean, zure fitxa
ikusi ahal izango duzu partidan zehar edo mobiletatik bertatik. Ongi, ahaztu gabe, esan behar dizuet, noski gero gordetzeari eman, eta hortxe geratuko da. Hemen badago gero aurrerantzean egingo dugun beste ariketa bat txertatzeko lekua, hemen nahi baldin bazuzuen ekipamendua zehaztu hobeto, hemen oharrak, eta hemen zuzendariak ipini ditzakeen gauzak. Ongi, eta hori zen, lehendabiziko aste honetarako hitzartuta genuen tarea. Espero dut lagungarri egin izana, eta bihar arte. Agur!